Robert. Zitzeiten dan garai hauetan, ez digute ez laguntzerik eman, ez digute aitortzari jaso. Bestaldetik, Kriminologiaren Euskal Institutuak bere txostena aurkeztu Nafarroako Parlamentuan Laura Pego ikerlariaren arabera kasu kopurua garrantzitsua da eta azterlana amaitu gabe dago oraindik. Artean 1979tik aurdaino, Nafarroan 825 kasu identifikatu dituzte eta horri 1960tik 1978 arteko garaikoak gehituz gero, 1068 kasu bildu dituzte guztira. Bere aldetik PSN-kontzat eman du Nafarroako torturen eta tratu txarren txostena, Sandra Urra lankideak azalduko digu. Ofizialki aurkeztu da hainbeste pertsonek espero zuten torturaren ikerketa. EHUko Kriminologiaren Euskal Institutuko ordezkariak Nafarroako Parlamentuan izan dira. 1979tik gaur arte Nafarroan izandako tortura eta tratu txar kasuen inguruko ikerketa aurkezten. 1000 kasutik gora zenbatu dituzte. Laura Pego eta Janet Ruiz txostenaren egileek ikerketa aurkeztu diete alderdi guztiei. Txibiteren alderdiak ontzat eman du txostena. La política también debe avanzar, porque creo que en momentos como este estamos siendo un grave obstáculo para la sociedad y para el avance en ese reconocimiento. Navarra Sumak bere moduan ere tortura eta tratu txarren kasuak ikertu behar direla adierazi du. Nosotros tenemos muy claro que los miembros de las fuerzas de seguridad fueron nuestros ángeles guardianes frente a quienes querían exterminar, a UPN, a PP, al Partido Socialista. Les estaremos siempre infinitamente agradecidos, pero también tenemos muy claro que quien haya torturado no es de los nuestros, y quien haya ido contra los derechos humanos no es de los nuestros. EH Bilduko bozeramaileak Kriminologia Institutuko lantaldeak egindako lana eskertu eta ikerketaren aurkezpen ofiziala mugarria dela azpimarratu du. Baina oso zaila da defendatzea abusu puntualak izan zirela, garai guztietan erabili da tortura helburu politikoekin, guk behintzat argi esaten dugu praktika sistematiko bat izan dela. Torturatuen sareak gehiengo sindikalaren laguntzarekin tortura sistematikoa izan dela frogatzen duen ikerketa parlamentuan aurkeztu izana txalotu egin dute. Pozik gaudela zentzortan zeren, pentsatzen dugu torturaren afera hainbat urte lurrazpian izanik ere argitzen hasten garela, argitzen goaz. Egia da ere ibilbide oso luzea izanen dela, instituzioaren ateak hasten dian zabaltzen, baina aldiz Madrilen gaur egun Euskal Herritarra zigortuak dira torturaren deklarazioen ostean. Orduan horrek isladatzen gaitu ibilbidea luzea dela. Gutxinaka badira aurrepausoak Nafarroako torturatuen aitortza eta erreparazioaren bidean. Eta Nafarroako gaiei heldu diegula aprobetxatuta, gobernua ezin sinetzita dago sindikatu medikoak orain 1000 euroko soldata igoera eskatu diolako. Harrituta eta ezin sinetzita horrela atera da Nafarroako Gobernuko Osasun Departamentua sindikatu medikoarekin eginiko azken bilkuratik. Elkarte sindikalak beste proposamen bat egin die osasunbideko arduradunei, otsailaren batean hasitako greba mugagabea bertan bera uztaren truke. Hilean 1000 euroko soldata igoera, urtean 14 nominatan, eta igoera hori atzerako eraginez aplikatzea 2023ko urtarriaren lehenetik aurrera. Hortaz, ados jartzeko posizioak malgutu behar gogortu egin ditu sindikatuak. Bestalde, Osasun Departamentuak bilera egin du gaur goizean 15erako greba deialdia egina duten beste sindikatuekin, LAB, SAEM, ELA, UGT eta Komisiones Obrerasekin alegia. Proposamenak idatzi zelarazi dizkiete elkarri eta hitzartu duten datorren astelehenean berriz elkartuko direla eskaintzak eta proposamenak aztertzeko. Grebe zabiltzala Nafarroatik Bizkaira, ELAk ez du baztertu Bizkaiko zaharretxeetan greba mugagabera jotzea gaur dute 8 greba eguneko zikloan azken egunan eta gaiaz aritzeko Ainhoa Tirapu sindikatuko ordezkaria elkarrizketatu genuen atzo. Hala berreskuratu egingo dugu zati bat jarraian, gatazka zertan den hobeto ulertzeko adi.
aldeko apostu egiten jarraitzen du. Emakumeen kontura mantentzen den eredua. Guretzat eta gurekin lan egiten dugunontzat funtsezkoa da ratioa hobetzea. Gileak lehen egunetik ordezkatzea, lanaldi osoko kontratazioa eta lanaldi partzialeko kontratuak amaitzea. Kontutan izan behar dugu, lanbaldintza hauek ez hobetzea, suposatzen duela baita ere, zaintzen eredu honetan, kalitatea ez hobetzea. Hau da, asko hitz egiten dugu, gizarte zaharkitu bat garela, gero eta zaintza gehiago beharko ditugula, pertsona horien duintasunaz, eta nola bizi behar dituzten urte horiek, baina Foru Aldunditik egiten duguna da, dirua sartu poltsa batean patronalentzat eta eurek egitea. Eta asko betetzen dugu gauza hauetaz hitz egiten, nola kudeatu behar ditugun gauza hauek, baina gero usten dugu baztertuta alde batean. Patronalek negoziatu nahi ez dituzten aldarrikapenak dira. Guk argi daukagu. Prioriza el negocio por encima de... Momentuz ez dakigu ezer patronalen partez, beraz jarraitu beharko dugu borrokan, pentsatzen duguna lortzeko, duintasuna behar dute langile hauek, zaintzak kalitatezkoak izan behar dira eta horretarako lan baldintzak onak izan behar dira. Eta normalean izaten dugun jarraipena ona izaten da. Kontutan izan behar dugu postu batzuetan eta egoera batzuetan 180ko zerbitzu minimoak ditugula eta horrek asko zailtzen duela jendeak kaleratzeko aukera izatea. Halere, kalean daude, borrokatzen daude euren baldintzengatik eta jarraituko dute behar balin bada. Atzoko egunean ordea greba egin zuten Ipar Euskal Herriko eta Frantziako herritarrek gobernuak egin nahi duen pentsio erreformari ezetz esateko aiara durreta. Pentsio erreformaren protestak ez diraten, indartuta jarraitzen dute. Joan den asteartean baino apalago, baina berriro ere Baionan milaka pertsona kaleratera dira Elisabeth Bornelen ministroak, proposatutako pentsio erreformaren kontra egiteko. Mobilizazioa iraunarazi eta gogortu dute. Ari dira hor eramaiten eztabaidak ejanez bai ala bai pasako dela erreforma hori, eta guk jaiten duguna da ezin dutela demokrazia hola ukatu eta mehatxatu. Guk gira hor karrikan, dola zonbait aste, manifa jendetsua, jendea enpresetan ere antolatzen da, jaiteko ez dugula onartuko erreforma. Hori entzun behar dute bai ala bai eta gibelera eraman behar dute erreforma hori, guk ez dugu amor emanen eta segituko dugu borrokan. Egitasmoa gaitzetsi dute izan ere bizirik jarraitzen dute pentsio erreformaren aurkako aldarriek. Macronen gobernua antolatzen ari den pentsio erreformaren kontrakotasun bat adierazteko, ez? Neurri atzerakoiak dira mahai gainean daudenak, pentsio sistema ahultzera datozenak eta horren aurka kalera ateratzea garrantzitsua delako. Larun batean ere greba izango dute Ipar Euskal Herrian eta Frantziako lurralde osoan eta protesta erraldoia izango dela aurreikus daiteke. Parisko gobernuak martxoaren bukaerarako nahiko luke erreforma erabaki. Eztabaida astelehenean hasi zen Frantziako asamblean, baina Parisko gobernuak erabaki duenez 47 puntu bat artikulua erabiltzea eta gizarte segurantzaren aurrekontuaren erreforma gisa tramitatzea ez da lege proiektu gisa tramitatuko. Hala denbora gutxi egongo da parlamentuan. Hilaren 17rako bukatu behar du azterketa asambleak, senatura igara aurretik. Baina nekez amaituko da ordurako eztabaida. Batez ere kontuan hartuta oposizioak 20.000 emandakin baino gehiago aurkeztu dituela. LR Republikanoak erreformaren alde bozkatzeko prest azaldu den bakarra da. Eskuina liburtzeko Bornek egindako azken keinua da lan bizitza luzea izateagatik, 73 urtekin erretiro hartzeko aukera izango dutela, 21 urte bete aurretik 5 ibileko lan egiten dutenek. Estadetik Eusko Legebiltzarrera bueltan ezusterik ez da izan Euskal Herria Bilduk ustelkeriaren aurkako bulego bat sortzeko egindako proposamena dela eta Eusko Jaurlaritzak ezetz esan dio organo hori sortzeko lege proposamenari aintzat hartzaren aurkako irizpidea adierazita. Gobernuak uste du administrazio publikoetan badagoela egitura juridiko eta instituzional zabala ustelkeriaren aurkan, gardentasunaren eta prebentzioaren aldeko borroka sustatzen dituena. Bingen Zupiria Eusko Jaurlaritzako pozera maila. Hor dago, eta eginkizun zehatzak ditu, herri kontuen Euskal Epaitegia, eta baita ere badegokio estatuko kontuen auzitegia. Badugu datuak babesteko Euskal Bulegoa, Arartekoa, langileen erregistro zerbitzua, kargo publikodunen etika eta jokabide kotea, etika publikorako batzordea, informazio publikoaren sarbiderako Euskal Batzordea,
eta gainera Euskal Autonomia Erkidegoko zigor arloko jurisdikzio osoa ezatzen duten organo judizialak eta fiskaltza. Beraz, uste dugu egituraz eta organoz ongi hornituta gaudela eta ez duela gure erkidegoak honetarako beste organo bat behar. Ustelkeria hitz egin beharrak deserosotasun handia sortu dio azken asteetan EAJari, baina De Miguel auziak horretara behartu du Iñigo Urkullu Jaurlaritzako lehendakaria bera, eta lehendakariak onartu du bere alderdia ez dagoela libre ustelkeria auzietatik. Alabaina gauza bat da begien bistakoa dena onartzea, eta beste gauza bat da hauteskunden atarian ustelkeriaren gaiari bozgorailuak jartzea. Gauzak horrela Euskal Herria Bilduk 3 aldiz proposatu du jadanik Eusko Legebiltzarrean ustelkeriaren aurkako bulego bat sortzea legez, Nafarroako parlamentuak iaz egin zuen bezala. Gurean, Maialen Iriarte Euskal Herria Bilduk Jaurlaritzan duen bozera maileak heldu zion iragan astean gaiari, gogoratu dezagun. Zia ematen diola hain zuzen ere demokrazia handiagoko egoera bati eta gardentasun handiagoko egoera bati. Eta zergatik ez dugu horrelako bulego bat izango. Orduan, hainbeste uko egiteak ekartzen duena da, nolabaiteko susmoa, ez da? Zergatik ez da posible era honetako bulego bat hemen izatea helburua baldin bada ez ustelkeriarik inen egotea. Kontrako erantzunean da ustelkeria badagoelako eta ustelkeriak ikutu egiten dituelako alderdi batzuk ikusten ari garen bezala, eta helburua nik uste dut izan behar duela era honetako praktikak ez egoteak, eta horretarako eta kontrol hori egiteko uste dugu garrantzitsua dela eta demokratikoki oso sanoa era honetako bulego bat martxan jartzen. Eta Jaurlaritzatik iritsitako berriekin jarraikin, astelehenean 3 urte bete ziren Eitzagako zabortegia kraskatu eta amildu zenetik, baina Berter Recycling enpresa ez da hasi zabortegia behin betiko zigilatzeko lanekin, horixe salatu zuen atzo Arantxa Tapia Eusko Jaurlaritzako ekonomiaren garapen, iraunkortasun eta ingurumeneko sailburuak Gobernu Kontseilioaren osteko agerraldian. Adierazi zuenez Eusko Jaurlaritzak hasiera-hasieratik lanak egin zituen desagertutako langileak bilatzeko eta zabortegia egonkortzeko, eta horri esker gaur egun Zaldibarko zabortegia egonkortuta eta zigilatuta dago. Alabaina uhartarazi zuen behin betiko zigilatzean egin gabe dagoela, eta Berter enpresari exigitu zion lan hori egiteko eta zabortegia itxi ondorengo kontrol eta jarraipen neurriak hartzeko. Jakinarazi zuen Jaurlaritzak fiskaltzaren esku utzi duela afera horri lotutako informazioa. Atzo otsailak 6, 3 urte bete ziren Zaldibarko zabortegia bera etorri zenetik. Horren ondorioz, Joaquin Beltran eta Alberto Soloruze hil ziren eta kalte larriak eragin ziren ingurumeneko arlo guztien. Gogoan ditugu bereziki pertsona horiek egun hauetan eta baita ere beraien familiak. Gogoratuko duzue gainera, Eusko Jaurlaritzak modu subsidiarioan hasiera-hasieratik egikaritu zituen desagertutako pertsonaen bilatzeko lanak, eta baita zabortegia egonkortzeko eta ingurumenaren gaineko kalteei aurre egiteko lanak ere. Eta Zaldibarko Luiziaz gabiltzala kultura arlora begira jarriko gara une batez, izan ere Arkaitz Kanoren gidoiarekin Simon Funsek zuzendutako antzeslana da Hondamendia. Historia 2020ko otsailaren 6an hasten da, eta 2022ko inauteritarainoko ibilbidea egiten du. Zaldibarreko Hondamendia izbide izanik, Hondamendia berak gertutik pairatu zutenekin bildu dira sorkuntza prozesuan. Bestaldetik, osasun zerbitzuko gatazkak, lan heriozak eta lan baldintzak jomuan jartzen ditu antzeslanak. Gaur arratsaldean Gasteizko printzipal antzokian izango dira. Bai. Zatozte? Hasten da hori Zaldibarko Luiziarekin, kriston tragedia izan dena, beste tragedia bat gehituko zaio dena pandemia, eta hori dena biribiltzeko izango da iauteriekin ea nola berrasmatzen dugun elkar bizitzen.
eta hondamendiez dagoeneko 8.700 gora dira hildakoak ekialde hurbila astindu duten bi lurrikaren ondorioz Turkiako gobernuak emandako azken datuen arabera 6.234 laguntzen dira eta Siria osoan gutxienez 2.530 zaurituak berriz 40.000 baino gehiago dira. Erreskate taldeek ez dute euren lana eten gauean, orduak joan ahala gero eta zailagoa izango da inor bizirik aurkitzea eroritako eraikinen hondakinen artean. Geliyor. Yine buraya geliyor. Tamam. Hadi bunlar çıksın. Tamam. Euskal Herritik aldiz, Turkia eta Siriako errefuxiatu guneetan lurrikarak utzitako ondorio larriei aurre egiteko berehalako erantzuna eman nahi du Zaporeak elkarteak larunbat honetan Donostian San Martin merkatuan elikagai bilketa egingo du eta hortaz hitz egiteko kameraren beste aldean dugu Elena Ruiz de Azua, Zaporeakeko kidea. Kaixo, Elena. Aurrera jarraituko dugu agian, konexioan arazoren bat baldin badago, beraz ikusi dezagun jarraian, beste gai baten inguruan gertatu dena, izan ere Gasteiza egingo dugu gizarte arloko gaiekin hasteko, izan ere asteazken honetan Legebiltzarrean izan dira Askabide klinikako langileak Euskal Herria Bilduk agerraldia eskaera egin du. Langileek abortatzeko eskubidea burutzagatik jazarriak izaten diren emakume eta langileen egoera azaldu eta salatzeko. Azken hilabeteotan Euskal Autonomia Erkidegoko zenbait kliniketan abortuaren aurkako kolektiboak bildu dira eta lege berriaren aplikazioa eskatu du koalizioak. Zer gertatzen da, ordunaldiaren etete oraindik oso estigmatizatua dago. Ezin da hitz egin, ordunaldiaren etenaldiaz lotsa ematen du, kulpa sentitzen da. Eta ordun horre denak, jokatzen du gero jende hau etortzen dena, bereik oso ondo dakite nun egin mina, eta nun egin jazarpena eta nun egin koakzioa, ezta? Ordun horretara jokatzen dute errezuaren itxurarekin, ezta? Laguntza eskatzera gatoz, ze hau zaila da, eta besterik gabe lagun. Askabide klinikak 1985 urtean jaio ziren eta 2003an Donostian etenaldiak egiten hasi ziren. 3 urteren ondoren lege aldatu zen eta emakumeek haurdunaldia eteteko eskubidea zuten. 2014an elkarte katoliko eta eskuindarrak elkarretaratzeak egiten hasi ziren. Handik aurrera egoerak okerrera jo zuen. Izan ere, klinikak jarri zituen salaketak justiziak ez zuen onartzen emakumeen salaketak ez zirelako eta proba gehiago eskatzen zituelako. 2022ko apirilaren 12an lege aldaketa indarrean sartu zen eta klinikako langileak biktimatzat hartzen zituen, baita erakundeak ere. Hala ere, irailean abortuaren nazioarteko egunean elkarretaratzeak bueltatu ziren 3 hiriburuetako kliniketara. Justizia Gasteizen beste hiriburuetan baino askoz motelagoa doa eta ezin zuten klinikatik elkarretaratzeak urrundu hain azkar. Gaur egun Gasteizen 23 pertsonek urruntzea agindua dute, baina langileek bere kezka azaleratu dute asteazken honetan. Izan ere, Garizuma astear dago eta 20 egun bizitzaren alde elkarteak bere sare sozialetan eta web orrialdean deialdi berri bat egin du. Eta 23 urruntze agindu izan arren, estatuko hainbat lekutik pertsonak etorriko dira eta ezin izango dute klinikatik urrundu. Hori dela eta langileek Eusko Jaurlaritzari eskatu diote salaketa jartzea legea betetzeko eta horrekin batera ertzaintzak perimetroa ezartzea abortatzera joaten diren emakumeek elkarretaratzeak ez ikusteko.
Orain bai lurrikarari helduko diogu berriz, izan ere Turkia eta Siriako errefuxiatu guneetan lurrikarak utzitako ondorio larriei aurre egiteko berehalako erantzuna eman nahi du Zaporeak elkarteak. Larunbat honetan Donostian San Martin merkatuan elikagai bilketa egingo du eta hortaz hitz egiteko kameraren beste aldean dugu. Orain bai Elena Ruiz de Azua, Zaporeakeko kidea, kaixo. Kaixo, egunon. Tira, konta iguzu, Elena, ekialde hurbilera begira, zer da esku artean duzuena? Hoxe, astelenean esnatu ginenean eta ikusi genuen lurrikara egintzun hausnarketa guztia ez, pentsatu genuen zeo zer egitea, orduan egon geha hitz egiten elkarte batekin, jadara matxagula asko beraiekin lankidean, de la Asociación de Apoyo al Pueblo Sirio, eta egingo dugu, elikagaiak biltzea, eta bidaliko ditugu, Siria eta Turkia dauden errefuxiatu kanpamenduetan dauden pertsona errefuxiatuei. Eta horre zer material edo eta elikagai dira beharrezkoenak kanpamentuetara bidaltzeko ez, jendeak ekimenean parte hartzeko jakin dezan? Hoida, azkenean gu bilketan egingo dugu elikagaiak behar ditugun elikagaiak dira, bai arraina, atuna eta sardina eta kontserbar, latan kontserbenak, eta gero lekaleak kontserber baita ere, egositak daudela, azkenean beraiek hortuak eta sukaldea ez dakate eta ezin dute egosi gauzak, baina kontuan izan behar dute jendeak gehienezkoak diela musulmanak, beraz, kontserbak erostean, lata horiek erostean, txerri edo txorizoa ez dute izan behar, eta gero baita ere arroza, pasta eta esni, azkenean emakume haurdun eta ume asko daude eta ez hitzeko edo zitzen jarraitzeko behar dute esnia. Orduan pixkat hauek dira biltzen airean edo bilketetan egingo behar ditugu elikagaiak oso notizikoak dielako eta lagunduko gaituztelako Sirian eta Turkian dauden errefuxiatuei pixkat beraien egoera pixkat hobetzen. Gero ez dakite mantaketa alakoak eskatzeko ere tartea baden, gainera Donostiakoaz gain, agian beste hitzordurik edo jasoketak egiteko beste punturik ere baduzue pentsatua? Oraingoz adibidez, manta, karropatola ez ditugu jasoko, aurkitu degulako arazo larriak Siriara bidaltzean, aduanak eskatzen ditugulako beti berria izatea eta zertifikatu batzuk izan behar dute orduan. Nola ez ditugu lortzen, oraingoz bakarrik elikagaiak jasoko ditugut, oso beharrezkoak dielako. Eta gero, nun, adibidez, Bizkaian egingo dugu bai Arrigorriagan, Eroski eta BM-ko atean egongo dia goizean, eta gero Orozkoko herrian plazan egongo dia baita ere goizean. Orduan horiek dira pixkat oraingoz Bizkaian egingo ditugun lekuak edo puntuak, eta gero adibidez Gipuzkoan Donostin pare bat leku dazkagu, Gasteizen baita ere egongo gea Marianisten ikastola, eta gure intentzioa da herrialde guztietatik gauzak jasotzea, elikagaiak jasotzea, aliketa gehien jaso, aliketa hobeto. Primeran, gainera berez, eremu zaurgarriak badira errefuxiatu guneak eta lurrikara gehitu behar zaio horri orain, kasu honetan, ez beharra. Eta gero, zein da egoera, ez, Turkia eta Siriako errefuxiatu guneetan? Hoxe, azkenean, Siriako gerra dara, 11 urte baino gero, beraz, Siriako egoera edo herrialdeen egoera oso txarra zan hoxe, misiliak, bomba eta guzti, daukatelako denbora guztienez, orduan hori gehitu behar diogu lurrikara bat. Beraz, leheno, ospitaleak adibidez, betetan baldin bazauden, orain are gehiago. Ikastolakia ez daude, gainea, orain etxeak aurtu dira, beraz, orain ikusten, jarraitzen ditugu ikusten, argazkiak eta bideoak, nun nahi dira kasko txuriko pertsonak jendea ateratzen orduan. Oso egoera larria zen leheno, eta orain are gehiago. Gaina medikuak ia ez daude, ez dakate medikuntzako materiala, orduan oso egoera larria. Beraz, zea bilketa arrakastatsu izaten den, eskerrik asko konexioan parte hartzearren, hurrengora arte. Mi esker zuei hau laguntzen kontatzeagatik.
Eta honekin iritsi gara magazinaren lehen ataleko bukaerara. Hala ere zaitezte urruti joan Lasterbaikara bueltan gai gehiagori heltzeko besteak beste elkarrizketatu nagusi gisa Andrea Bartolo Azet etxebizitza sindikatuko kidea izango dugu gaur gurean gonbiatu nagusi gisa. Hori bai lehenago adi egon zaitezte Udane Arbeo lankideak dakarren albistera. Izan ere Hernaniko udalak sagardo denboraldi erdian sentsibilizazio kanpaina abiarazi du. Laster gara bueltan. Sagardoa eta sagardotegiak gorenean dauden garaia da honakoan milaka lagun elkartzen dira Hernanin eta inguruko herrietan euskaldunak zein kanpokoak. Testuinguru honetan ez da sagardoa, zuzara sentsibilizazio kanpaina abiarazi du Hernaniko udalak eta horrekin batera hainbat neurri ezarri dituzte. Hala nola udaltzaingoen kopurua bikoiztu dute, komun publikoen eta autobus zerbitzuen eskaintza handitu dute eta horrekin batera indarkeria sexistaren aurkako gune bat ezarri. Milaka dira urtero sagardotegira joaten direnak, ohiturari eutsiz eta txotxarekin gozatuz. Sagardoaren lurraldean eta Hernanin zehazki oso errotuta dagoen usadioa da sagardotegietara joatea sagartaz lagun artean edota familiarekin gozatzera. Hala ere ohitura horrekin batera badira ohiko bihurtu diren beste jarrera onartezin batzuk eta horiek ez dira sagardoaren kulturaren parte. Ohikoak bihurtzen ari dialako, milaka pertsona Hernanira etortzen dian hontan sagardoaren aitzakipean, jokabide matxista, arrazista edo hernaniarren elkarbizitzaren kontra dijoazen jokabideak eta izateko, ez. Testuinguru honetan Hernaniko udalak ez da sagardoa zuzara lelopean sentsibilizazio kanpaina abiarazi du. Eta horrekin pixkat irudikatu nahi duguna da, sagardoaren kulturaz gozatzera datozen pertsonek ez dezatela hori erabili, onartezinak dian jokabideak erabiltzeko. Horregatik aurtengo kanpainan erasoetan baino jokabideetan jarri du azpimarra, ulertzen dugulako jokabide matxista eta arrazista horiek direla, gero eraso zehatzak gertatzeko baldintzak sortzen dituztenak, ezta? Gainera ikaragarria da txotx garaiaren inpaktua. Sagarotei edo txotx garaia hasten danetik pixkanaka asteburuz asteburu datuek gorantz guten dira eta martxoa erdialdea izaten da pertsonak gehien edo jende gehien etortzen dana. Eta Hernanin azkeneko datua 2000 eta emeretzikoa daukagu, pandemia horretiko datua, eta da martxoko larun batean 78 autobus Hernanin egon izatea, ez? Egoera ikusita udalak zenbait neurri berezi hartu ditu. Bai, segurtasun ikuspuntu batetik udaltzaingoaren errefortzu batekin eta presentzia handiagoa batekin alde zaharrean bertan, ertzaintzarekin ere koordinazioa daukagu herriko gainontzeko lekuei edo erantzuna eman ahal izateko, komun publikoak ere gehitu egiten ditugu, beste jende dagoen tokian ere erantzuna eman ahal izateko eta indarkeriarik gabeko puntua ere jartzen dugu. Norbaitek indarkeria sexista kasu bat jasan edo ikusi balin badu bertan horren berri emateko eta pixkat ere kontzientziatzeko gai honen inguruan. Beraz gogoratu sagardo denboraldia gozatzeko unea dela, baina ez da onartuko jarrera matxistarik ez arrazistarik. Gagabean gora eta gora, tazuk betetzen dizkidazulako niruz guztiak, tazuk araitzen dizkidazulako egunak, tazuk egiten didazulako dana errezagoa, tazuk argitzen duzulako nire bideiuna, zurekin eguzkia zelako inoiz eskutatzen, zurekin euria eta hotza ez dira agertzen, zurekin guztitako guztia lehortu egiten da, zurekin egun hotzak bero bihurtzen baitira, babestu nazazu, zaudela nire alboan, apurtu ezaizkidazu, saietzak zure besoen artean. Amabiterdiak pasata dira, beraz, iritsi da eguneko elkarrizketa nagusiari ekiteko unean, eta hortarako Andrea Bartolo Azet etxebizitza sindikatuko kidea du gaur gurean, ondo etorri. Kaixo, eguerdian. Ta tira ez, apur bat lantzain duzuen gaiei heltzeko, azken berriei helduko diegu ez, izan ere atzoko egunez atxilotu zuten gizonezko bat, etxegabe baten txabolari edo su emanda, ez arrazoi horregatik, ez nola jaso duzue zuek albiste hori? Nola jaso dugun, noski tristura eta amorru handiaekin. Lehenik eta behin esatia elkartasunela zine diogu bitimari eta espero dugu laster bereskuratzea.
Gero, nola jaso dugun, orokorrean guk beti esaten dugu, borrokatzen dugula, ikusten dugula gizarte honetan pobreen aurkako gerra badala, gizarte klasista batian. Eta ze esaten dugu pobreen aurkako gerratzat, ze ulertzen dugu pobreen aurkako gerratzat, ulertzen dugu ez direla soilik politika zehatzak, ez? Zer sistemikoa dela. Pobreen aurkako gerra, kapitalak eta instituzioak egiten eta jarduten dutena da, baina dabe pobrezia basatian bizitzea, txabola batean bizitzea, kalean bizitzea, hori be, pobreen aurkako gerra da. Eta kasu horretan adibidez ez dakik ondo ze pasatu dan, baina bai ulertzen dugu apur bat zirkulo horretan, ez? Be pobreen aurkako gerra guretzako da komunikabideek edo edabideek garatzen duten diskurtso klasista, kriminalizatzaile. Azken finean biziga gizarte batzen nun klasismo eta aporofobia oso edatuta guzen eta asko edatzen duten. Zentzu horretan, pobreak egunero kriminalizatzen dute. Ikusten dugu ez okupazioaren aferan edo etorkinen gaia, orden publikoko arazo gisa tratatuz. Beraz, ez dakik ondo ze pasatuan kasu horretan, baina argi dugu kapitalak edatzen ari dan gorroto soziala, kriminalizazioa eta pobre arteko gerra ondorio zat ulertu behar dugula. Izan ere, aipatu duguna ez da, tamalez, etxegaben bueltan azken aldian entzun dugun albiste bakarra, ez, 70 urteko etxe bat ere zendu zen, orain azken hilabetean, eta protestara ere egin zenuten, eskubide sozialen kartarekin batera, aipatu dituzunak azpimarratu zenituzten bertan, eta besteak beste instituzioak ere erruduntzat jo zenituzten. Bai, noski, horre, esan genuen moduan elkarretaratzen, guretzako olako gauza ez dira saiestezinako tragedia bat saltzen diguten moduan, ez? Batzuetan olako hilketak instituzioetatik fenomeno natural gisa tratatzen dira, ez? Eta guretzako ez da holan. Argi dugu zein diren kausak, nortzuk diren arduradunak. Zentzu horretan, sistema kapitalistak sortzen duen egoera da benetako kausa, etxebizitzaren merkantilizazioa eta politiko instituzionalak ondorio dira. Beraz, horregatik esaten dugu ez direla heriotzak, baizik eta sistema egindako eta ekoiztutako erailketak. Ez gainera, etxebizitzaren alorran ere sakonduko dugu geroago, hainbat kontu haude, baina tira egia da, etxegabeak badirela zaugarrienetarikoak, eta hor zein da Bilboko egoera, ze aukera dago etxegabeentzat? Oso aukera gitzi dauz, guk beti borrokatzen dugu kaleratzen kontra, etxegabetzen kontra, baina gero batzuetan etxegabetza ematen dira, askotan ematen dira, eta beraz hor borrokatzen dugu alternatiba baten alde, baina oso zaila da alternatiba bat ematea, normalean da horma baten kontra ematea, instituzioek ez dute erantzuten olakoetan, beraz, ez da alternatibarik. Alternatiba da hiltzea kalian. Eta udalak esaterako, kasu honetan, zer erantzunkizun du horren aurrean? Guztiz erantzukizun, azken finean udalak bere politikaen bitartez etxebizitzaren merkantilizazioen sujeto bat da, ez? Azken finean batzuetan badirudi dagoela horrez publiko eta pribatuen arteko dikotomia, baina realitatean publiko eta pribatue interese berdinaen alde jokatzen dutela. Dala jabetza pribatuen alde. Eta horre ikusten da, udalaen kasua adibidez zenbat inbertzioa egiten duen adibidez auzoak merkantilizatzeko, turistifikatzeko edo gentrifikatzeko, eta gero ze rekurtso gitzi dauzen adibidez etxegabetsuentzako edo orokorrean etxebizitzaren eskubidea bermatzeko. Gainera zuek asko Aldezarrean ere mugitzen zarete Bilbon, eta aipatu dituzu turistifikazioa eta abarrak, hor zein da argazkia Aldezarrekoa? Aldezarra, Bilbozarra eta San Francisco auzoan ikusten ditugu argazki ezberdina edo ñabadura ezberdina, baina hor argazkia da
efectivamente hori, inbertsore, gusten dugu San Francisco auzoan zelako kontresan dauzen, alde batetik dau pobrezia basatian, militarizazioa, pobreen kontrako gerra, baina beste aldetik ikusten dugu nola kapitalaentzat ze interesa dauzen olako auzoetan, eta zenbat inbertsioa dauzen, adibidez funtz putreen esku edo banketxek, eta beraz ikusten dugu gizarte oso polarizatua. Pobreen kontrako gerra alde batetik, baina gero auzo bat, nun udalak inbertsioa handia egiten duen kaleak, apur bat zuritzeko olako auzoen irudia, militarizatzeko, inbertsore pribatua hor kriston kapitala sartzea, eta beraz, ikusten dugu nola gizarte klasista ez da zer dagoena baizik eta handitzen dana, ez? Gainera hor etxebizitzaren bueltan, etxebizitza publiko parkeak handitza eta alakoak adierazten dira, ez gero badago noski agian zuek ere egiten duzuna ez egunerakotasun lana, ez horrek badira proposamen egokiak honi buelta emateko? Bueno, proposa egon badauz. Guk beti esaten dugu adibidez etxebizitzen publiko edo beste hainbat neurria adibidez alokairuen prezioa bajatzea, guk beti esaten dugu olakoak partzek direla. Azken finean, etxebizitzen arrazoa konpondadin, etxebizitza desmerkantilizatu behar dela. Hau da, etxebizitza jabetza pribatua abolitu behar dela. Hau da, epe luzerako eta benetako konpontzeko arazoa. Bezak, sistema kapitalista existitu arte, etxebizitzen arazoa existituko da. Baina noski, erreforma batzuen alde be borrokatu behar dugu zentzorretan. Eta adibidez, parke publiko handitzea edo hobetzea erreforma ona izan daiteke. Hori bai, momentuetan dabiz eztabaidatzen horri buruz, baina guretzako be eztabaida ezin da izan soik kuantitatiboa. Ez da duten moduan, ez parke publiko handitzea, bai, handitzea bai, baina be kualitatiboa izan behar da. Momentu honetan dauzen baldintza eta irizpide parke publikoetan sartzeko oso zorrotza dira, oso zaila da, ez da bermatuko horrekin etxebizitza eskubide unibertsala izatea, horregatik guk galdetzen dugu be parke publiko norentzat, parke publiko nola. Gaur egungo arazoa ez da soik etxebizitza ez dauzela, baizik eta baldintza hauek eta gehienak salmentan dauzela eta ez alokairuan, beraz beste merkatu paralelo bat sortzen dela. Gero hor besteak beste, funtz putre ezaritu zara, auzuen argazki txikia egin dugu, eta San Franciscora begira ez, auzue dinamika berri bat nolabait esatearren eskuartean, desalojo ilegalak saieste aldera ez, nondik dator kanpaina hori? Bueno, hori hasi ginen apurat abenduan aldera, gero urtarrian aurkeztu genuen, hor gauza egiten, aurrera eramaten beste hainbat eragileekin, Sosa Gasakeria, Txuri Herrera, Xak Espazioa, ODS, Kulturetxea, San Francisco Bilbo Sarre eta Zabaleko Koordinadora eta Okupazio Bulego. Ez da, soik gure kanpaina bat. Eta, hor ikusten dugu apur bat lehen esan duan San Franciscoko argazkia, ez? Kontraesan oso handia, dikotomia oso handia, interesa handia dauzela eta aldi berean pobreza handia. Eta beraz, ze pasatzen da edo nola traduzitzen da olako argazkia auzoan, adibidez, desalojo ilegalekin. Dala, alde batetik, alfombra gorri espekulatzaileentzat, eta gero, eta beste aldetik, polizia pobreentzat. Eta hor, ikusten dugu nola San Franciscon salbuespen arau bat dagoela, ez? Hor, ikusten dugu, atorkinen kasuan, desalojo ilegala eta bortitzak ematen direla. Osea, agindu juiziali barik, eskubide guztiak ukatuz. Eta ez da zeo zer noizean behin pasau da, modu sistematikoan egiten da. Eta zentzu horretan horregatik hasi gara kanpaina hori salatzeko. Eta zelakoak dira desalojo ilegal horiek ez asko bizi izango zenituzten, agian besterik gertatzen jarraituko dut tamalez? Bai, guk hori, apurat hasi ginen abenduan, buelta ematen horri, bakarrik abenduan, 3 kasuen berri izan genituelako. Eta gainera bat gure sindikatuko kidea izan zen. Hor, irudikatzeko, kasu bat kontatuko hori gure kidena. Blackstone Funds Putren jabetza batean sartu zen, aspalditik utza zegola, biaste zaraman hor bizitzen, eta hor aurkeztu zen polizia municipala, esanez une horretan sartu zala. Beraz, ez zala okupa bat, baizik eta lapurreta bat edo.
aitzaki gisa. Atea bota zuten, patadas, mehatzatu eta desalojatu zuten. Orden judizial barik. Eta beraz, ze pasatzen den kasu hauetan? Claro, kasu horretan ez zioten inolako atestaturik eman, ez zuten ekintza soziala abizatu, guk joan ginen ekintza sozialetara, esatea ze pasatzen ari da hemen, eta hori zein da alternatiba, eta ekintza soziala esan ez, baina guk ez dakigu ezer. Beraz hor, geratzen da apurate, zonalde gris batean ilegaltasuna eta guztiz vulnerabilitatea, ez? Ez da soilik kaleratzen ari zaretea, baizik eta, ezin dozu ezer eskatu. Beraz, eskubide urraketa osoa ikusten dugu. Eta holako 3 kasu ikusi dugu hilabete batean. Beraz, horregatik esaten dugu ez dala kasualitatea, beti profil berdina, gaztea, etorkina, paper barik, atzean dagoena zeozer antolatuta dago, praktika sistematiko bat. Bai ez, eta nola egin alzaio funts-putreari aurre, ez da gero batzutan negoziaketak izaten dira, ez dakite eselako ibilbidea izan dezaketen alakoek? Bai, guk normalian adibidez olako kasuetan banku edo funts-putreen kasua hori egiten dugu, ez? Azkenean haiek daukate botere handia, baina irudien aldetik asko daukate galtzeko. Beraz, normalian egiten duguna da, kasu batean heltzen bada, edo kaltetu batean heltzen bada, eta baldin badago prozesu judizial bat, normalian eskatzen duguna da erregularizatzea olako egoera. Alokairu sozialen bidez, pare bat kasuetan adibidez irabazi genituen borrokak, baina, klaro, polizia joaten bada, edo udala joaten bada, eta modu ilegalen desalokatzen badu, ezin dugu hor ezer egin. Eta, klaro, funts-putre Blackstonek egin duena izan da, ate onti okupa jarri, eta hor, beste etxe bat utzik espekulazioentzat. Eta hor, udalak adibidez eskuartzerik izaten du, ala... Kasu honetan, bere erantzuna bakarra izan da, ez dakigu ezer, joan Larrieldizko zerbitzu sozialetara. Beste kasu bat izango balitz moduan, beste kaleratze normal bat, baina eta guk esaten genien, ez da kaleratzen normal bat, zuek egindako kaleratze ilegal bat da, bentsat ardura hartu. Eta hori ez da gertatzen dirudienez, gainera, manduzu apur bat deskripzioa edo ez, gertatzen zaion jendea orokorrean ez, betetzen dituela edo migrantea izatea, gazta izatea, eta orduan esan genezake arrazakeria ere badela alakoen atzean? Bai, noski. Arrazakeria badakigu ez estrukturala dela, olako gizartean, baina gainera kasu horretan desalojo ilegale eta San Francisco auzoan edo zein zapalkuntza zeharkatzen du arrazakeria, eta hori ikusten dugu ez aio pasatzen edo norri. Ez beti, guri heldu zitzaizkigun kasuak beti profil berdina dira. Etorkina, normalian magrebiarra, paper barik eta gaztia. Beraz, argi dago hor erdigunan dagoela da arrazakeria eta zaurgarritasuna. Zenbat eta zaurgarria izan, gero orduen eta errazago, udala eta polizientzako abusuak egiteko. Eta lakoei aurre egiteko eta zuen laguntza edo eskatu bidean edo ez zein izaten da prozedura edo ez jendeak nola jo dezake zuen gana? Guk normalean egiten duguna da daukagu telefono bat eta korreo bat, normalean telefonen bidez heltzen zaizkigu kasuak, jendeak kaltetuak deitzen dute, egiten dugu elkarrizketa bat modu apurat informala, jakiteko zein dan kasua, dauzkagun tresnak erantzuteko, eta hortik aurrera gero hasten da etortzen asemblaetara, eta kolektiboki erabakitzen dugu, berak noski markatzen du bere helburua, adibidez, hemen geratu nahi dut ordaindu, baina ezin dut ordaindu hainbeste, eta hortik gero diseinatuko dugu estrategia bat, borroke estrategia bat, presionatzeko eta lortzeko helburu hori. Eta gero, arrazakeriaz eta kontu hortaz hitz egiten aritu garela, ez, aipatu duzu ere nola zuen sindikatuko kideren lagun bat, ez, atxilotua izan den, deportatua izateko arriskua ere baduen, ez dakit konta ez dakezun kasu hau? Bai, kasua berez, ez dakigu asko edo ez da kasu berezi bat. Da beste hainbat etorkinei pasatzen den zaion kasua. Duela pare bat aste, zarekada baten ondorioz, gelditu zuten, atxilotu zuten, bera eta beste 5 lagun, eta zie batera eraman zuten. Oin dabiz egiten
asilo politiko eskatzeko, eta ikusiko dugu ze pasatuko den. Kaso horretan guk salatu dugu gure kidari pasatu zaio hori, baina ez da salbuespen bat, hori pasatu zaio berari eta beste 5 pertsonari, eta praktikamente hilabetero San Franen auzoan pasatzen direla olako gauza. Hor dau indarkeri estruktural bat, nola tratatzen diren bizitza migratua, eta ze esan nahi duen izatea paper barik, bizitzea paper barik gizarte kapitalista eta rasista honetan. Zoik bizitzeko, zure bizitza zer delitibo izango balitz moduan tratatzen dela. Gainera horri gehitzen zaio alako kasuetan eta momentuan poliziaren indarkeria bera. Hori da, bai, eta olako auzoetan gainera ikusten dugu, naiz eta identifikazioa por perfil racial, militarizazioa, ikusten ditugu olako makroidentifikazioak esan ez guri pasatu zitzaigun behin hor geunden, eta momentu batean 20 pertsona geldi, mundu guztiak, magrebiar guztiak humiliatuta hormaen kontra, eta galdetzea ze pasatzen ari da hemen. Esan dute magrebiar bat, olako profil bat, lapurreta bat egin zuen, ez dakit nor, olako profil bat ze. Esan maizute euskaldun bat, olako profil bat egin zuten ez dakit zer, aldezarra soaz eta 20 pertsona hormaen kontra jartzen duzun? Badakigu ez, hori, indarkeria polizial ez da, polizia txarra dala, da zer sistematiko be. Eta gero auzoetatik behintzatez alako indarkeri eta eskubideen urraketei nola egin altzai aurre? Bueno, hor, evidentemente, klase eta auzo elkartasuna berazpotu behar du. Adibidez, guk kanpaina honetan, dala kasu bat oso zehatza, baina apuratu bueltatuz, gu egiten dugun alde batetik da salatzea, ze pasatzen ari dan, jendeak jakin dezan, eta apurat kasu horretan udalak moztu ezala olako urraketarik, baina gero bestia da be kontzientizazioa, ez? Alde batetik kaltetuak jakita zen diren haien eskubideak, daukatelako eskubideak, baina ez diote transmititzen. Tratatzen dutelako eskubide ez lukete izango moduan. Baina gero beste aldetik be interpelatuz auzokideak. Gure eskuan badago, apurat individualismo hori apurtzea. Eta baldin badoaz, zure auzokide etxian atea botatzea, ateratetik, egin zeo zer, joan zure gorputza jarri, eta zure privilegioa zure klasekide eta zure auzokideen alde. Hori da apur bat interpelatzeari gareno, apurtu individualismoa, zure bizitza ez da zoik zure bizitza, apur bat, Bertolt Brechtek esaten zuen moduan, gaur atzo etorri dira judioen bila, gero komunisten bila, sindikalistak, eta azkenean etorriko dira niren bila, eta ja ez da egongo inor niratzian. Guztion bizitza berak saintza, ezta? Eta gero apur bat aipatun kanpainara hueltatuta, lehen bota dituzu, hainbat eragile batu zaretela, horren inguruan lan egiteko, nola sortu da elkarlan hori, eta fruituak ematen ditu, ona da, hainbestek helburu berdinarekin lan egitea? Bai, oso ondo, fruito ematen ari da edo ez, ikusiko dugu, atera berri dugu kanpaina bat dalako, behintzat lehenengo ekintzak edo mobilizazioak, behintzat oso mediatiko izan dira, eta zentzu horretan salatzearen helburua betetzen ari dala, behintzat guk uste dugu udalari le están pitando las orejas, badakite zeo zer hor dagoela eta segurazki zeo zer mugitzen ari direla. Zentzu horretan ondo, uste dut San Francisco auzoan be jendia dabil hitz egiten hortaz, badakit apura kontzientizazio lan horren bidean zeo zer egiten ari garela, oin aber beste helburua izango da oin astea jakaletatik jartzia, karpak eta hitz egitea jendeaekin, apura beste kontzientizazioa egiteko, adibidez, justo kaltetuari bideratuta. Etortzen bada polizia zure etxera, jakin, hauek direla zure eskubideak, deitu telefono hori, baina, bai, segurazki elkarlana ondo dagoela, gainera positiboa dela
batu garela ez soilik etxe bizitzaen afera lan egiten dugun eragilek, baizik eta be arrasakerien kontrako, be auzo elkarteak, beraz hor ikusten dela apur bat, zeo zer sistematiko eta transversala denez, zeo zer modu sistematiko eta transversaleaz aurre egiten behar diogu. Eta gero, bestaldetik, aztertu sindikatua bertan lanean ez, hainbat denbora luzea ere badarama, lehen aipatu ditu gako batzuk apurratez Bilboko etxe bizitzaren bueltan, zein den egoera, baina agian ja sindikatu barutik eta bizi izan dituzuen gauzekin ez, zer azpimarratuko zenuke, zein da egoera edo behintzat ez, zerri heltzen zarete zuek aldaketarako nahia izateko? Bueno, egoera orokora oso txarra, gainera ikusten dugu etxe bizitza afera, baina hori aspalditik negozioa da, merkantilizatua dago, beraz egoera txarra dago. Ikusten dugu nola gainera krisi kapitalista baten garaian, eta gerra imperialista baten garaian, gero eta txarragoa dagoela, ez? Soldate reala, inflazio, soldate reala berantza doazela, nola jendeak gero eta pauperizatuta dagoela. Beraz, datu batzuk botako eta gero igual sindikatua nola jasotzen dugun, baina gaur egun Bilbon alokairu bat, pisu bat alokatzeko 1.300 euro gastatzen behar, gastatu behar dozu. Momentu batean nun soldata berantza dozela, ez? Ikusten dugu nola soldataen 160 gastatzen dugu alokairuan. 100 pertsona justo oin duela gitz egin da kontabilizazioa eta uste hot 600 pertsona kontabilizatua dauz bizi irela kalean eta aldi berean 20.000 etxe utz. Hori ez da merkatu bat, gerra bat da, eta hori ikusten dugu egunero gure sindikatuan. Gure sindikatuan gainera ikusten dugu apur bat ikutze zinean diren kasuak. Normalean datu horretan ez direna agertzen, ez? Jendia etorkina, paper barik, eta hor agertzen da gaina super zaugarritasunetik. Eta ikusten duguna da, etxe bizitzen arazoa, behintzat gure sindikatuen argazki, eta uste dut hori bai dela gizarte argazki, etxe bizitzen arazoa feminizatua dagoela, zenbat emakume pobre dauzela, haiek bakarrik etxe bizitzen arazoa tragedia bat haientzako bihurtzen dela, ikusten dugu nola arrazismoekin ere arrazismoak zeharkatzen du etxe bizitzen arazoa, ikusten dugu nola arazo estrukturala dan. Eta zentzoretan zer daukagu aurre egito, zeo zer egin dugu, askotan irabazi genuen borroka zehatz batzuk, badakigu olako borrokak, beti esaten dugu, ez dira garapen individual, gure klase osoaren garapenak dira, baina badakigu ez da lan nahikoa, etxe bizitzan arazoa jarraitzen da, espekulazioak gero eta handiago doa, beraz gure deia da, olako sindikatu, olako borroka espazioak sortzeko beharra dagoela. Auzo guztietan eta hiri guztietan. Eta Euskal Herri mailan sortu behar dugu benetan indar politiko bat etxe bizitzaen eskubidearen aldekoa. Beraz, orain lan horretan egongo zarete batetik, lehen beste kanpain hori aipatugu ere, ez? Baduzue bestelako proiekturik edo esku artean, epe laburrean edo? Bai, dauzkagu hainbat gauza. Alde batetik dago lan sindikala, ez? Normal, guk kanpainetik aratago edo gure erdigunean dagoena justamente lan sindikala dago. Gure asamblada momentu honetan dauzkagu, ez dakit, etortzen dira 10-15 kaltetu, dauzkagu 3-4 kasu, honen berri izango dituzue ametik gitzira, kaleratze egoera batzuk, beraz hasiko gara borroka aldarrikatzeko, kaleratzeak gelditzeko eta aldarrikatzeko alternatibak. Gero daukagu, auzo mailan, guk auzo kolektibo gara, beraz auzo mailan dauzkagu hainbat kanpaina, ekintzak edo borrokak, eta hori hauek elikatzen ditugu. Oin dauz Bilbiko inauteriak, Bilbozarreko auzo gunean parte hartzen dugu, borroka feminista antirasistak. Eta gero etxe bizitzatik haratago zen beste hainbat borrokak. Adibidez, oin gabiz antolatzen arrazakeen kontrako eguna, edo elkartasun internazionalista, momentu honetan, gerren periodista momentu honetan, hor gabiz.
Gero, asetu herribiltegian, beti gitzitan hitz egiten dugu hori, baina guk daukagu bi proiektu alde batetik etxebizitzaen asamblada, eta gero herribiltegia, dala elikadura eta behar basikoen biltegia. Hor dauz 15 familia edo biltegiak antolatzen duten eta bilketak egiten dutena, eta oin komertzio txikiekin, osoko komertzioekin edo herriberako merkatuekin behilanean dabiz. Eta gero, lehen aipatu dudan Euskal Herri mailan indar politiko bat sortzeko, hor, adibidez, Euskal Herri mailan daukagun etxebizitza sindikatuen arteko sarea indartzen gabiz be, lokaletik haratago joateko, ez? Azken finean, bai burgesiak, bai espekulatzaileak maila nazionalen eta mailan globalean, modu estrategikoan mugitzen direlako, eta guk be egiten behar dugu, eta aurre egin behar diogu modu berean. Ez dira gauza gutxi, garaipenetarako tarteak dauden, eraldaketarako ere, eskerrik asko Andrea gurera gaur etortzearren. Eskerrik asko zuei, gomendatzegatik. Eta laster itzuliko gara solasaldiari heltzeko.
igogailua maigabearen barruan. Altuera gero eta ongiagoa igartzen da, ez dago eten aldirik zure planetan, espazio mugagabean gora eta gora. Tazuk betetzen dizkidazulako niruz guztiak, tazuk alaitzen dizkidazulako egunak, tazuk egiten didazulako dana errezagoa, tazuk argitzen duzulako nire bideiuna, zurekin eguzkia zelako inoiz eskutatzen, zurekin euria eta hotza ez dira agertzen, zurekin guztitako guztia lehortu egiten da, zurekin egun hotzak bero bihurtzen baitira. Babestu nazazu, zaudela nire alboan, apurtu ezaizkidazu, saietzak zure besoen artean. Ordu batak pasata direla intzida solasaldiari ekiteko unea, eta horretarako hemen ditu Talbo Banatan, Alaitz Argandoña eta Fermi Rubilalta ondo etorri gurera. Tira, solasaldiari ekiteko helduko diogu etxegabeen gaiari, hola norrokorrean izan da, izan ere atzo okerrez banabil gizonezko bat atxilotu zuten, etxegabe baten txabolari su emateagatik, hau ez da gainera, azken hilabeteetan izan dugun albiste bakarra etxegabekin lotuta, ez, boluetan okerrez banago 70 urteko gizonezko bat zendu zen, su hartuta ere bere txabolak, ez dakit, ez lako sentsazioa eragiten dizueten alako albisteek. Betikoa, beti gertakari larrietan honetaz hitz egiten dugu, ez? Baina nik uste dut gaia da, eguneroko tasuneko gai bat, ze azken finean etxe bizitza dagoen moduan negozio bat bihurtu dute, eta ez eskubide bat, eta olako gauza gertatzen dira batez ere horrezegatik. Eta azken kasuan nik uste dut aporafobia dela eta izan dalako, ez? Osa, pobreak ez ditugu ikusi nahi, gainera Bilbon bertan bebai bizi izan ditu hainbat kasu non udalek agin baten ondorioz izkutatzen direla kalean bizi direnak, eta, nik uste dut adibide asko daude, bai atzuriko harresiak, baita ere zu komentatu duzuna, hori boluetan gertatutakoa, hor bebai nik uste dut sartzen dela energiaren presioa, eta hori berotzeko beharra, eta bebai, pasaren urtean bebai emakume bat hil zan, nik uste dut eguneroko gaia, baina bakarriko goratzen dugu edo komunikabideetan agertzen dira, holako kasu larriak gertatzen direnean. Eta honen atzean, batzuek udalak, instituzioak ematen dituzte erruntzat, batean, etxe bizitzen arloa ere hor badago, etxe bizitzak utzik daudela, etxegabeak, hori etxerik gabe eta kalean. Da gure gizarte mota honen ondorio, hori, larrienetako bat, baina ez begiratzelena egiten dugunez, konpondu beharrean areagotzen da, eta gero eta gehiago areagotuko dela zuk aipatu duzu moduan, adibidez alokairuen martxarekin ikusita eta oroar ekonomia orokorraren martxarekin ikusita ez da. Niri dena den harrigarria iruditzen zait, seguru erreduela, bere txabola erreduen pertsona, bera bezalakoa, hor bizi beharko zen, bera bezalako pertsona bat izango da. Eta ez du egin jakina bukatzeko arazorekin, baizik eta hor komponente soziologiko arraro niretzat gutxienez zelan berdinen arteko horren talka edo guda edo hori gertatzen da ere xenofobiaren rolarekin. Xenofobo handienak normalean dira, orain gutxi estandar horretatik atara direnak, ez da? Horiek dira bereziki berdindu, bere egoera berdindu nahi dutenez, kontra egiten duten gutxienez agerian, ez da? Oso gauza kuriosoa ez da hitza, larria, askoz larriagoa da, bai. Gainera zuk aipatutakoa, gero eta pobre gehiago daude, eta gero eta pobreago gara, ez dakit nola esan, dinot, lehen ez dut esango ez eudela inbeste pobrerik, baina gaur egun beharrak eta laguntzak behar dituzten familiek gero eta
ez dakit goi mailakoak dira edo lehen goi mailakoak zirenak, orain krisi honetan, ikusten dutela, ezin dituztela beraien oinarrizko beharrak betetzea edo soldata ez duela ematen, ordaintzeko janaria, etxe bizitza eta energia. Eta orduan, gero eta arazo gehiago sortuko dira. Batez ere zuk esan duzunaren arabera. Azkenean, ez badugu goiko jendeari jotzen, egiten duguna da jotzea gure azpian dagoena, eta horrek ez du laguntzen, eta ez da irten bidea. Gainera, Eunuzpeinean ere kalean bizien jendearen azterketak eta barra egiten dituzte. Uste dut azken azterketa batean, Bilbon egindakoan, 600 bat pertsona identifikatu zituztela, egia da gero barometroien artean ere, badela hainbat jende kanpoan gelditzen dena, beraz 600-dik gora lirateke, ez dakigu zenbat gora, eta gero hemen gertatzen dena ere bada ez, asko eta asko migratziak esaten direla, edo pertsona migranteak, eta hor esan duzu xenofobia ere tartekatzen dela erdian, eta instituzioetatik, ez dakit etxekaleratzak izan daitezkela, edo antzekoak, indarkeriare gogorra da alako jendearen kontrakoa. Bai, azken finean zuk aipatutakoa, perfila aldatu da. Lehen kalean bizi ziren perfila bat zan, eta orain migranteak osatutakoa da, edo behintzat eguneko portzentaia handitu egin dela, ez? Baina gero ikusten duzu bai, instituzioek eskaintzen dituzten aukerak ze gogorrak diren, ez? Nolako irizpide gogorrak dituzten, non kokatuta daude, noraino heltzen diren, nik uste dute ez dagoela eskaintza guztiontzat, zerrenda daude sartzeko albergetan, ez gaude herri moduan prestatuta ongi hori, kalean bizi direnak ongi etorriak sentirazteko. Nik badakit eguneko portzentai txikia gura du edo nahiago du kalean bizi izatea, baina ez dut uste jende guzti hori gauza bera pentsatzen duela, ez? Eta nik uste dut haiei bai eskaintza duin bat eman beharko geniekela. Eta instituzio nagusien hipokresia kasu honetan, adibidez, Bilboko udalak topatzen duenean edo udaltzainek topatzen duen norbait kalean lo egiten duenean bere gauzak kentzen zaizkie. Hori larria da. Nire burua jartzen dudanean horrelako egoeratan eta pentsatzen duzu, Josuz, guk behin eta berriro gauzak pilatzen ditugunean etxean eta gauza minimoa leku bat gordetzeko ez izatea izan behar da, terriblea. Edo beste aldetik, beste hipokresia handia ere iruditzen zaidana da Eliza Katolikoarena, alde batetik horren kontra behin eta berriro zera kritikatu eta ez dakiz zer, eta bitartean Eliza gehienak, gauez denak itxita, zergatik ez dut eskaintzen lokal horiek, gainera zera jangoikoaren etxeak dira, ezta? Zergatik ez dute okupatzen pertsona horientzako benetan behar izaten dutenentzako? Eta nik hori, guztiz adoz, baina Eliza nik enpresa moduan ikusten dut, hipokresia kontrasana guztiekin, baina instituzioek bai, irigintza egiterakoan edo lantzerakoan, gero eta leku itxiagoak egiten dituzte, edo jartzen dituzte ziak, edo izten dituzte estalita dauzen lekuak, orduan, klaro, horrek ere ez du laguntzen. Edo jesarleku individualak lo egin ez dezaten. Bai. Handiagoak baldin badira lesarleku publikoak. Autobus geltokiak dira adibide oso onak, horretarako nolako, dauz estalita, baina daukate horrean jasarlekuak, egon lo egin ez izateko, jendea. Hori bada joera batez hiri askotan ematen dena, ez da nik gogoan daukate Bartzelonan esaterako, hori kasik banku guztiak eta esertzeko toki guztiek ez bautela hor zerbait, erosoak ez daitezan izan, eta zer da benetan horren atzean dagoen interesa, azkenan jendearen bizitzarekin, ari jolastean, eskubideen urraketa bat da. Eta beste tokietan ere urbanismoa aipatuta egiten dutena da horma altuak zera zabaldu, ez ikusteko benetako egoera, benetako pobrezi larria ez agerian ez usteko jakina. Horia da, Bai, fijatzen baldin bazara, Bilbon badago jende asko kalean bizidan, hori tinglaudetan daukaten gauzak gordeta, eta baina zuk aipatutakoa, instituzioaren bidea edo ez dakit, haiek nahi dutena,
baldin bada izkutatzea, ez? Nik uste dut da, hori, igual turismoari begira, edo jendeaz ikusteko zer dagoen, ze batzutan hori ematen du, ez? Osa, egiten dutela izkutatzeko eta jendeaz ikusteko zenolako realitatea daukagun. Eta bebai nik uste dut oso argi uki behar dugun, bebai, hemengo hiritarrok, ez? Zenolako goran dagoen, gu bebai aldarrikatzeko neurriak hartzea edo gauzak aldatzea. Nik uste dut pandemia garaian hori egon ginenean guztiok giltzapetuan, ez dakit nola esan, konfinatuta, hor galdu zen aukera itzela, kaleko jendea edo kalean bizi den jendea egon ziren polikiroldegietan eta igual zen momentua bideratzeko beste era batean hori etxe bizitza duina lortzeko, lana topatzeko edo formakuntza bat eukitzeko. Nik uste dut hor aukera galdu zala eta ez dugu eukiko beste olako bat, hori behintzat funtsezko neurriak hartzeko. Hori bada kuriosoa, esan duzu, pandemia zela eta COVID-a gora eta bera, ez zen nahi inor kalean, horretarako bai baduzu leku bat, beste baliabiderik ez duen jende hau laguntzeko egin batean bada ere, eta bukatuta, kabo. Bai, nik ez dute esaten egokia zala erabilitako lekuak, baina bai aukera hor egonda bideratzeko hortik aurrera beste etxe bizitzak lortzeko, gainera eske Bilbon dau etxe bizitza utzik pila bat, eta badeko eraikin batzuk publikoak direnak edo publikoak ez direnak erabilgarriak izan aldiren olako zentroak edo etxe bizitza publikoa egiteko eta ez dute erabiltzen horretarako. Gaurre adibidez elkarrizketa nagusian, Andrea Bartolo izan dugu elkarrizketatu moduan, AZT etxebizitza sindikatuko kidea da, gaiari heldu dio, ikusiko dugu kortea eta ea piztarik ematen digun. Esaten dugu borrokatzen dugula, ikusten dugula gizarte honetan pobreen aurkako gerra badala, ez gizarte klasista batian. Eta ze esaten dugu pobreen aurkako gerratzat, ze ulertzen dugu pobreen aurkako gerratzat, ulertzen dugu ez direla soilik politika zehatzak, ez? Zer sistemikoa dela. Pobreen aurkako gerra kapitalak eta instituzioak egiten eta jarduten dutenan da, baina dabe pobrezia basatean bizitzea, txabola batean bizitzea, kalean bizitzea, hori be, pobreen aurkako gerra da. Jodu, apurrat gertakizuna bera kokatu du gerra baten erdian, ados zaudete horrekin? Ni horretaz beti gogora ekartzen dit Zinedine Zidanek esaten zuena, nik uste dut oso adierazgarria, gol bat sartzen zuenean frantsesa zen, aldiz okertzen zenean zen Argeliakoa. Zan edut hori da, bi irakurketa pertsona hoiengan egiten duguna pobrekin, berdin, etorkina izatea eta pobre izatea normalean, hori, golegilea ez bazara edo ezaren bitartean, hau da, diruduna ezaren bitartean edo privilegiatu ezaren bitartean etorkina zarela eta beraz oso lotuta da daude, baina bada ere badugu gure barne etorkinak, ez da, hori pobreak direnak, naiz eta Bilbon adibidez, hori jaiotakoak izan, ala ez jaiotakoak izan, hori berdin dio, baina egon badaude. Zuke horrela definituko zenuk ere, ez, gerra baten gaude? Bai, azken finean hildakoak baldin baditugu, ez? Eta nik uste dute hori mai gainean ipintzen dugu oso gitzitan, batez ere olakoetan, olako gertakariak gertatzen direnean, eta nik uste dute guda honekin amaitu nahi baldin badugu, guztiok zehoz ere inbarko genuke, eta guztiok esan nahi dut gizarteok, ez? Ze olako gauzak gertatzen dira, neurriak ez direlako ipintzen, eta gure eskuetan dago hori presionatzea, neurriak hartzeko. Eta pobreen aurkako gerra hori aipatuta, lotura hainbatean ere badauka, atzuztu dute urten zala berria, nola metal detektagailuak jarri nahi dituen Jaurlaritzak, ez dakit diskoteka edo antzeko aretoetan, egon diren liskarrak, labankadak eta barrak saiestaldera, entzungo bingen zupiria iragarpen hori egiten eta helduko diogu gaiari. Metalak detektatzeko gailuak erabiltzeko aukera horri buruz, esan behar dizut baietz, Jaurlaritza, segurtasun sailaren bitartez aztertzen ari dela, posible den eta biderik badagoen detektagailu horiek erabiltzeko. Modu honetako gertakizun violentoak gertatzen ari direla batez ere asteburuetan,
ostera, larunbata eta igande gauetan, edo jai inguruak, jaiguneak dauden tokietan, edo bestela gaueko lokalen sarreratan eta inguruetan, eta beraz, zentzu horretan, segurtasun sailan neurri bereziak hartzen ari da. Bai, ez arma zuriekin egindako delituak areagotzen ari direla esan zuen Zupiriak atzo ere, eta tira ez, neurri gisa, uste dute Gasteizko azken gertakariei tiraka bat horrela neurri hau ere, zer deritzo zue, honi? Nire ustez, ondorioekin amaitu nahi dugu, baina zergaitia ez dugu aztertzen. Eta horrekin ez dugu ezer lortuko. Ez badira labanaka, izango da botila batekin. Nik uste dute horrek ez dauka zentzu handiri. Uste dute hori areagotu baldin badira olakoak, izango da krisi ekonomiko batean gaudelako, krisi kulturala batean gaudelako, eta horregatik gertatzen dira olakoak, edo areagotu dira olako gauzak. Eta nik uste dut horri buruz edo hor ipini beharko genuke fokoa, eta ezain beste ondorioak pairatzeko neurriak hartzen, gainera hori olako detektore bat jartzea, nik uste dute, ez dakit juridiko, baina gure eskubide batzuk behintzat murriztuko dute olako gauzak jartzeak. Gainera... Nik berri honekin plano ezberdinak daudela esango nuke nik. Lehenengo da zergatik goraipatzen diren horrelako berriak. Eta atzetik argi eta garbi badagoela intentzioa izua sortzeko. Izua, Fromek esaten zuen moduan eta beste psikologo sozialek esaten zuten moduan, jendea kontrolatzeko tresna ezinbestekoa da. Eta alde horretatik ezinbestekoa da. Ze normalean gure gizartean armak, zuriak edo beltzak, moreak edo urdinak ez daudela, esan nahi dut. Guk behar dugunean agian bilatzen dugu, baina tartean ez ditugula erabiltzen. Eta ez dut uste, Erkorekak esan zuen moduan, Navajaren kultura bat dagoenik gaur egun, agian orain dela 40 urte, orain dela 80 urte agian, baina oso leku konkretuetan. Hori izango litzateke lehenengo eremua ez da, eta bigarrena eremua da, niri grazia egiten dit, ze horrelako tokiak beti dira arketipo baten tokiak. Esan nahi dut, adibide bat. Zenbat emakume dira labana eramaten dutena aldean. 10 zerbait esatearren, 5 zerbait esatearren, normalean eramaten dutenak, ez da kasualitatea, gizonak dira. Zeri lotu alzaio honi, argi dago, kultura bat, prepotentziaren kultura, eta honekin batera atera daiteke adibide batzuk, la manada eta horrelako kontuak. Esan nahi dut, kultura horren kontra da jo behar duguna alaitzek esan zuen moduan, ez da? Eta hortik hasi behar gara. Zein gara, teilatutik ikusi edo hasi, ze benetan oinarrira joaten ez bagara, eta benetan ez dut uste intentzio handirik dagoenik hori konpontzeko benetan. Gainera, gaur bertan uste dut EITBen Erkorekari berari egin diotela elkarrizketa, eta horri aipatzen zuen, metalaren kontu honetaz aparte, 700 pertsonarainoko edukira duten lokaletan, segurtasun pribatua ezartzea pentsatzen ari direla ere, edo derrigortzea ez, segurtasun pribatu hori ezartzen, ez dakit ez, nik adibidez prosegurrekoak metroa makarrik ikusten ditudanean ere arduratu egiten naiz. San Mames ere da eremu pribatua, ez da? Eta San Mamesen sartzeko, kriston hilarak sortzen dira partidua ze aurretik jendea kontrolatzeko. Esan nahi dut, ez dut ikusten zergatik egiten bada, edo ona, hori zalantzak ditut, ona baldin bada San Mamesen sartzeko zergatik ez horrelako tokietara. Bai, hor beti dago negozioaren zera sartzearena, eta gero, zu komentatu duzunaren perfilaren arabera, bai, gizonak, eta ze jarriko dute bakarrik diskoteketan, eta holan, ez da gertatzen olako gauzak poteoetan, eta, dinot, batzutan bai dago aurre iritzi bat, ezin dugula kontutan hartu, edo ezin dugula onartu, azken finean, ze joango dira gazteriaren kontra bai olako gauzak egiteko
ez dakite, nik ikusten dudana da hori, batez ere, oinarrizko gauzak ez direla fokoan jartzen, baizik eta besteak, eta gainera hori beldurra sortzen dutela, eta noren kontra joko dugu beldur hori, betikoen kontra. Diskoteketan gure garaian zera neskak mutilek beste ordaintzen dute? Ze gure garaian, nik ezagutzen dituen diskoteka batzuk gutxi zenik, egia esateko oso gutxi bizitatu ditut, baina askotan neskek ez zuten ordaindu edo askoz gutxiago ordaintzen zutela. Suposatzen dut honekin bukatu dela, baina nire susmoa dela ez da horrela edo gutxienez leku guztietan ez dela hori gertatzen diot. Nolabait, simbolismo hori gertatzeko zeri lotuta dagoela diskoteken inguruko kontuak. Ezta? Hor badago kultura kontu bat. Gainera lehen iztuare aipatu duzu, ez? Eta badirudi kaletako kontrolak edo behintzat polizia zerbait egiten ari dela, ez? Erakusteko, geroz eta gehiago iruditzen zain niri gabiltzala ikusten, ez? Bado jendea aparatuta leku batean, bestean, eta iruditzen zait askotan gainera, beti jende migranta izaten dela alako kasutan atxikita ikusten duguna, ez? Ez ditugu gizon zuriak, ez dakit auzo batean 20 pertsona hormaren kontra ikusten. Eta iruditzen zaitez alako neurriekin ere fokua apurrat badela, xenofobiaz ere asko baduela honek. Ni horregatik aipatu egin dut perfilarena, ez? Zen ikustu dut argi dagoela olako arautegiak sarri nahi dutenean, noren kontra joango diren, ez? Ez da izango txikiteruen kontra edo, ez dakit nola esan, ez? Pozaz edo, pozaz, dinot edo olako leku, ez dakit nola esan, egon ez joango dira, hori, igual dantzaleku handienetara jutea, eta gainera horrek suposatzen duen bortizkearekin, ze, klaro, hola nazten baldin badira, gorizkan bila gehiago sortuko dira, eta berriro fokoa jarriko da hor, beldurra jarriko da hor, eta horrekin ez dugu pedagogia egiten inondik inora, guztiz kontrakoa. Holako arauak eta holako batez ere berriak zuko komentatu duzuna ez, komunikabideetan agertzen direnean, beldurra sortzen da, alarma soziala sortzen da, eta betikoen kontra. Eta nik uste dut hori arriskutsua izan daitekela. Ez baina lehen ere aipatu zu ez bakarrik taberna eta alakoetan ezarriko litzatekela, kanpoan ere gertatzen dira gauza guztiok. Dakigut hor zer da, agian bebai negozioak berak babesteko intentziorik edo egon daiteko horren atzan? Zoritxarrez, gizarte honetan normalean zerbait planteatzen denean, aipatzen den edo kontuan izaten den lehenengo gauza da rentabilitatea. Hau da, negozio baten zera amortizatzeko gai den ala ez. Eta gero beste guztia. Eta normalean, gauza benetan importanteak diren gauzak dira azkenengoak. Gizarte honetan, nik ez dut ezagutzen aurreko gizarte bat horren kontrola zorrotza dagoenik, hau bezain handia. Kale guztietan, hirietan gutxienez, kamera zinguraturik gaudela. Zera mobilaren bitartez, kontrola izugarria da, esan nahi dut, zerbait egiten dugunean, kontrola da izugarria. Zelik ikusi behar da, zera seriak, novela beltzaren seriak gertatzen denean hilketa bat, orain, galdetu beharrean nore egon den, nore egon ez den, inspektore nagusiak galdetzen duen lehenengoa da non dago zera hildakoaren telefonoa eta aber ikus daiteken inguruko kamerak. Eta minutuz, segundu jakin daiteke zer gertatu den toki baten aldez aurretik eta ondoren. Zan nahi dut, hori baino kontrola handiagorik, eta zemotatako gizartea sortzen ari garen. Horrek ematen du benetako iztua baita ere. Gainera nik uste dute, ez badugu oinarriko gauzetaz fijatzen edo ez badugu lantzen holako gauzak edo zein gauza izan daiteke arma bat. Orduan, ez? Batzutan esaten dugu, edo esaten da, hori armak ez dutela jendea hiltzen baizik eta jendeak hiltzen du jendea, ez? Eta kasu honetan, hori da, ez? Krisi ekonomiko batean, krisi kultural batean, jendea ez bagara kapazak, behintzat oinarrizko beharrak babesten edo aurrera eramaten, jendea aterako den moduan. Dinot, ez dute aitzaki moduan jartzen, baina esaten dudana da, azken finean arma da tresna bat, baina edo zein gauza erabil dezakegu beste pertsona bat zauritzeko edo.
Eta violentzia azaltzeko izan daiteke goi mailakoak edo odola benetan izurritzen dutenak, baina gero badaude feminismoak nolabait gaineratu dituen beste motatako violentzia egon daitezkenak, ez da mikroviolentzia hoiek edo violentzia psikologikoak normalean askoz garrantzitsuagoak dira, ohikoagoak dira benetan hilketa zehatz bat baino, ezta? Eta gainera denboran zehar luzatzen dalako, zehatz sufrimendua areagotuz. Beraz, violentziaren definizio zentzu horretan askoz handiagoa da labana konkretu bat baino gehiago. Bai, hala da, eta eskubidez hitz egiten ari garela, legebiltzarrera begira jarriko gara une batez, izan ere, kamararen beste aldean dago Josu Etxaburu, gure eskuko bozera mailea, kaixo? Kaixo, eguerdion guztioi. Tira, Josu, izan zara, legebiltzarrean, astelenean okerrez baldin banabil, etorkizun politikoaren inguruko eztabaidari ea ekiten zaion, bertatik ere. Konta iguztu apur batez zertaz aritu zinenan? Ni hasiko nintzateke esaten, zehaztasunetan orentxe sartuko gara ez da, baina planteatzera joan ginala, herri honek behar duela, herri eztabaida serio eta sakona behar duela. Erronka kolektibo baten aurrean gaudela, eta burujabetzarako prozesu bat irudikatu eta adostu behar dugula. Eta prozesu hori adostuta estrategiak ere adostu behar ditugula. Hori esan da, zertara joan ginean bertara, azken batean, azpimarratzera behin eta berriro, erabakitzeko tresnak behar ditugula. Erabakitzeko tresna behar ditugu eskura, eta horretarako eztabaida edo gure etorkizun politikoaz edo horren inguruko eztabaida sustatu beharra dagoela, eta ez sustatzea bakarrik, sustatzea hortan ere parte hartu eta parte hartze zuzena eta eraginkorra izan behar dugula herritarrok, eta bukatzeko erreferendumak egiteko ahalmen osoa gure gain hartu behar dugula ondoren arautu eta garatzeko. Eskari berria, nola baite esatearren, ez? Nolako harrera egin zioten diskurtso honi, eta honen atzean den guztiari legebiltzarrean? Nik esango nuke, sartu gineneko eseskoekin jarraitzen dugula, eztabaidari dagokionez eta estatus politikoaren inguruko eztabaida sustatzearen arira eta bar, eta gainontzeko alderdiak nik uste tentuz entzun zutela guztiek, eta batzuren aldeko irmoarekin batera, beste batzueren ere aztertzeko konpromisoa eta elkarrekin urratsak aurrera emateko gogoa behintzat adierazi zuten. Dena den, hau esan da, garrantzitsua da nola ez, ezta? Eta gainera, ara joan ginen, legebiltzarrera joan ginen, eta ordezkari politikoak zer dioten, baina are garrantzitsuago da Euskal Herritarrok zer diogun guzti honi buruz. Eta horri lotuta ez, zer da Euskal Herritarrek nahi dutena? Nik uste egia da eta aitortu behar dugu hitz egiten ari garen gai honi buruz, jendea akaso ez dagoela bere edo ez gaudela gure onenean, hori aitortu beharra dago, baina aldi berean egia da ere egunerokotasuna eta errealitatea oso tematia dela, eta hor adierazten dirala eguna joan da eguna etorri eta aurreko zerean ere, denporatxo batean ere horri izan dozu ezta, etxe bizitzekin eta zer nolako arazoak dauden, baina etxe bizitzak dira batzuk, maineruren kontua beste bada, usan solo ere hor daukagu, etorkinekin zer nolako jarrera hartu behar dugun, hau da, burujabetza eza, gerozta nabarmenago geratzen ari da gaurko gure gizartean. Orain kontua da, guzti horri nola aurre egiten diogun, bertotik bertarako erabakiak hartuz, eta azken batean burujabetza osoa geureganatuz.
Eta buru jabetza hori eskuratze aldera, esan duzu, ez? Alderdi politiko batzuk ezkorrago, besteak baino, eta uste duzu baela benetako borondate politikorik ez gaiari heltzeko, izan ere, legebiltzarreko agerraldia ere badator, egin zenuten sinaketa bilketatik, ez? Horren inguruan zer duzu esateko? Hasteko eraman genituen 21.000 pasatxo sinadura oso kontutan hartzeko kopurua dela, gainera hor nabarmentzen badugu zein alditan, pandemia garaian lortutakoak dirala, baina ez da gutxiago arantzeko 100 pertsona erreferentek ezaten zan esan Euskal Herritarrok gure erakunde politikoak, gure estatus politikoa eta autogobernu maila eta gure lurraldeen arteko harremanak zuzenean, mugarik gabe eta libre erabakitzeko eskubidea dugula. Beraz, heldu beharra dago. Eta heldu behar hori, nik uste egunetik egunera heldu beharrago bihurtzen dela. Beraz, egia da, eta legebiltzarren ere aipatu gendun, legegintzaldi atzeratzen doan eztabaida badala, jakitun gaude eztabaida ez dela zaila dela, baina eztabaida hori behar eta merezi du 21. mendean izango den Euskal Herriak. Gainera, behin eta berriro atzeratu da estatus politikoaren inguruko eztabaida bera, ez? Eta aipatu dituzun guztiei helduta ere, uste duzu epe ertain labur batean behintzatez pausu berriak ikusiko ditugula, aipatu dituzun gaiei irten bidea edo bilatzeko? Aurreko asteburuan Katalunian ginen, eta bertan aipatutako hitz batzuk ekarriko ditut neure eginez, ezta? Gu gara baikortasunaren militantzia, baikortasunaren militanteak. Eta epe ertainean baino, nahiago epe laburrean helduko bagenio. Arrazoiz beteta gaude. Eta derrigorrez egin behar dan eztabaida bada. Ze eztabaida horretatik hain zuzen ere etorriko da etorkizuna. Eta 21. mendeko Euskal Herriaren etorkizuna. Horregatik aipatzen gendu baita be, gure etorkizunaren lema hartzeko garaia dela. Egia da, lusatuz joan dela, eztabaida hau, baina ekidin ezina da. Eta denporek gaina hartzen ari dira. Europan emango dira mugimendu subiranistak, katalanek eurean jarraituko dute baita ere, eta gu olatu eta mugimendu subiranista horretako kide izaki, guk ere hor egon nahi dugu. Eta hor egoteko kontua ez da noiz egongo garen, ez. Kontua da noiz baino nola egotea nahi dugun unea iristen denean. Beraz, ekidin ezineko beharrezko eztabaida da, herri erronka bada, eta herri erronka letra larriz aipatzen gendun moduan. Beraz, erronka kolektiboa den heinean, guztion laguntza eta guztion eskuak elkarrartuta behar duguna. Esan duzu, Josu, ekidin ezin den eztabaida bat da, beraz adi egongo gara hemendik ere ez, berrietara, mil esker gurera, gai honekin gaur parte hartzera sartzaren. Eskerrik asko zuei eta dakizuen moduan nahi duzuenean hemen izango gaituzue berriro gure berri ematen. Eta eskerrik asko, ze hemen zarritan esaten da gai honek pixka bat itzalita ote dagoen edo ez, ezta? Baina gaur hemen edabideetan egoteak hori gauza garrantzitsua da. Ze sarri askotan ez da guk ez dugulako nahi edabideetan egon. Edabideek eurek aukerarik ematen ez digutelako baino. Ez dena zuen kasua. Beraz, eskerrik asko. Zuri, Josu, mi esker. Eskerrik asko. Tira ez, azken mezuarekin ere horre bota du, Josu. Hainbat gako eman ditu. Ez dakite jarraitzeko. Tira. Ez, nik uste dute oso garrantzitsua dela berak esan duena, ez? Komunikabidetan agertzen ez dena ez da existitzen, ez? Bai etxe bizitzaren kontuarekin, pobreziaren kontuarekin, hainbat gaiekin, ez badauz komunikabidetan, ez dira existitzen. Eta gaiari dagokionez, nik uste dute
herritarrok orokorrean entzunak izan beharko gara, bai, guri gertatzen zaigu, bai auzo elkarte moduan, batzutan ez gara adituak, baina gu bizi dugun errealitatea, eta batzutan instituzioek oso urrun, eta ez dira konturatzen zer gertatzen dena, eta zer da herriak nahi duena edo zein da herrien iritzia, ez? Batzutan hemen hitz egin dugu, batzutan gizarteok eta batez ere esan nahi duana, elkarteak eta mugimenduak, herri mugimenduak, direla vanguardiak eta gero instituzioak doaz atzera eta atzerago legea, ez? Eta nik uste dut hori aldatu beharko dara. Eta nik bai ikusten dute oso baikorregiak direla, ez? Esan nik uste dute borondate politikoa ez dagoela, zoritxarrez. Gainera ipatu bez nola, prozesuak iritsiko diren, ez hemendik, beste toki batzutatik, eta horretarako prestere egon beharko ginateke. Nik uste dut Josu pertsona azkarra denez eta nahiko gertutik ezagutzen duenez Kataluniako prozesua eman duela arazo honen nire ustez gako nagusia dana, ez da? Eta hau da, Katalunian nolabait horrelako tsunami horrelako sumendi estanda egiteko arrazoiak hor jarraitzen dute. Badago krisi ekonomiko larria, gure estatu maila bezalakoa krisian dagoela, badagoela krisi instituzionala eta badago batez ere krisi politiko bat, sakona. Agian amildu egin dena edo despistatu egin gaituena azkenengo hilabetetan, baina hor jarraitzen duela. Eta horrelako kasuek estanda egin bazuten Katalunian, hemen Euskal Herrian ere badaudela. Eta berandu edo lehenago nire ustez estanda egingo dutela. Eta horretarako aldarrikapen nagusia da erabakitzeko eskubidea, ze hori da demokraziaren muina azaltzeko bide bakarrak. Eta hor dago jokoan, benetako demokrazia, ala amildegira joango garen, bai, ez bakarrik nazio diferente edo nazio propio moduan, baita ere gizarte bezala, ez da? Gainera, aipatu du ez, bereziki bertatu zirela ere esateko, dela garaia horri heltzeko, eztabaida honi heltzeko, eta gainera guztion bizitzetan ere badu eragina. Bai, azken finean bakoitzateko bere gauzak egiteko era, ez? Nik uste dute orain, desegiten ari den Osakidetza, bazen bere momentuan arro sentitzeko instituzio bat, eta zen gurea propioa eta gure erara egindakoa, eta bakoitzak deko bere gauzak egiteko era, eta hori da aldarrikatu behar duguna edo, eta gainera gu sortutakoa guretzako. Ez dakit nola esan hori gertutasun hori eskertzen da pila bat. Gu auzo elkarte moduan beti goi aldarrikatzen dugu deszentralizazioa, azken finean auzo bakoitzak izan beharko gara autonomak, tresnak eduki behar ditugu, zerbitzuak eduki behar ditugu, bakoitzak bere erara egiteko gauzak daukagulako, ez? Ez da gauza bera bizitzea Arangoiti batean edo Abandon, edo ez da gauza bera bizitzea Bartzelonan edo Euskal Herrian edo beste munduko punta batean, ez? Bakoitzateko bere era egiteko gauzak, bere kulturagatik, bere prozesuagatik, bere esperientziagatik, eta nik uste dut hori oso garrantzitsua dela, eta nik uste dut Osakidetza moduan hainbat adibide daude munduan, eta nik uste dut horregatik behintzat entzunak izan beharko garela. Aukera hori egon beharko dela demokrazia batean, eta hori da ni zalantzatan jartzen dudana. Jarri duzun adibidea nik uste dut oso aproposa dela, ze hemen zera gertatzen denarekin osasun mailan da ongizate krisi honen adierazle izugarria. Hori, mundu hori gero eta gehiago desagertzen ari dela. Ez da kasualitatea Kataluniako prozesuak hala edo nola batez ere bultzatzaile nagusiak galdu duten edo galtzen ari diren ongizate estatuaren protagonismoa izan dira protagonista nagusiak. Eta hemen Euskal Herria hala edo nola bideratuko dute, krisi larrian egongo da, edo badirudi, orain arte nolabaiteko dikea montatu egin da, kontzertu ekonomiko esker, propagandari esker, hemen dagoen nolabait, hemen Euskal Herrian dagoen
egitura soziala ere egia da oso sakona dala, oso lotuta, baina hori hala edo nola krisian sartuko da. Eta horren aldiz nolabait trukatzeko eta egingo digun ezera programa alternatibo izan behar da, hori demokrazia, benetako demokrazia, eta hori hasten da, hori eskubide hori zera garatzeko momentutik, ez da? Bai, ez gero baina ematen du, benetako demokraziara iristeko bide horretan ez, instituzioak ere pareta badirela. Nik uste dut, mugatzen dutela da jendearen parte hartzea. Ez dakite zergaitik, ze batzutan hori eragile sozialei esaten digutena da hori egiten dugula oposizioa. Eta da justo kontrakoa, gure esperientzak, gure ideia, gure proposamenak mai gainean jarri nahi ditugu, haien kontutan hartzeko, zegu, ez gara dituak, ez? Osa, gu proposamenak ditugu, eta igual teknikariekin batera mugatu alko ziren, baina ez daude pres gu entzuteko ikusten gaituztelako oposizio politiko bat izango bagina bezala, eta hori nik inoiz ez dut ulertu, inoiz ez dut onartu, eta nik uste dut edozein tokitan herritarrok etzunak izan beharko garela, eta gainera nik uste dut bultzatu behar dela jendearen parte hartzea, eta gaur egun egiten ari dena dela guztiz kontrakoa, agente pasiboak eta kontsumitzaileak bihurtu gaituzte, eta horrekin ez goaz inora, edo behintzatuko nahi dugun tokira. Horiozuk beste Usansoloko kasuera aipatu izan du. Eta zuk esan duzunaren beste aldea da, batxutan egia da, gerta daiteke kritiko egiak izatea. Agian egia da, baina hobedan nik uste dut kritiko egiak izatea, benetan onbligismo baten jauzi behin eta berriro gure instituzioak kudeatzen dutenak egiten duten bezala behin eta berriro esateko munduko hoberenak garela honetan, horretan eta hurrengoan horrela, ez goa, senyora, hori ez da teknika edo estrategia ona gauzak benetan hobetzeko. Hobe da kritiko egiak izatea, dioen bezala, hori onbligismo horretan jaustea baino. Baiz, baina bada ekarpena egiteko modua ere, ez? Azkenean elkarlana da bilatzen dena. Gure eskuk egiten du lan handia ere sozializatzen problematika hau herrietan, ez? Sinadura bilketak direla, eta ez beste hainbat modutan, bestela izan nalko zitekenez, instituzioetatik gaia edozein modutan hartu, aurrera egin, eta beste zerbaitera pasatu. Bai, azken finean nik uste dut elkarlana eta elkarbizitza da landu behar duguna, bai, lehen aipatutako arazoekin amaitzeko, ez da? Osa, pedagogia eta elkarbizitza eta elkarlanean jendea ezagutzen dugu elkar eta ikusten dugu oso antzekoak garela. Eta zu komentatu duzuna, nik uste dut eragile sozial guztiak, herri mugimendu sozial guztiak, auzo elkarteak, sortu garela defizit batzuk ikusi ditugulako eta nahi dugulako horri irtenbide bat sortzea, nola ez gara izango kritikoak, ez? Horregatik jaio ginen, ez? Horretarako jaio ginen, baina ez oposizioa egiteko, baizik eta laguntzeko, eta elkarlan horrekin zeo zer etekinak ateratzeko instituzioekin batera, noski. Eta, legebiltzarreko kontu ez, atzotik eta gaurtik ere bada albiste, ustelkeria bulego bat sortzeari ez esan diola Jaurlaritzak, ez? Badugu batetik bingen zupiriaren korte bat horren arrazoiak ematen, eta gero bestetik, gai azaletu genion Euskal Herria Bilduri, iragan astean hemen izan baitzen Maialen arte, beraz, entzun ditzagun jarraian, eta itzengo dugu, gai hontaz. Eta nagusia da, Euskal Autonomi Erkidegoan, badagoela, dagoeneko, egitura juridiko eta instituzional bat, indarrean dagoena eta aktibo dagoena, gardentasuna bultzatzeko eta Euskal Administrazioetan gertalitezken ustelkeria kasuei aurre hartu eta aurre egiteko. Eta gogoratuko ditut zeintzuk diren martxan dauden egitura horiek. Batetik, Euskal Administrazio Publiko guztiek dituzte ekonomia eta aurrekontuak fiskalizatzeko eta kontrolatzeko barne-tresnak. Bestetik, hor dago, eta eginkizun zehatzak ditu, herri kontuen Euskal Epaitegia, eta baita ere badegokio estatuko kontuen auzitegia. Badugu datuak babesteko Euskal Bulegoa, arartekoa, langileen erregistro zerbitzua, kargo publikodunen etika eta jokabide kotea, etika publikorako batzordea, informazio publikoaren sarbiderako Euskal Batzordea eta gainera Euskal Autonomia Erkidegoko zigor arloko jurisdikzio osoa ezatzen duten organo judizialak eta fiskaltza.
Beraz, uste dugu, egituraz eta organoz ongi hornituta gaudela eta ez duela gure erkidegoak honetarako beste organo bat behar. Zia ematen diola hain zuzen ere demokrazia handiagoko egoera bati eta gardentasun handiagoko egoera bati. Eta zergatik ez dugu horrelako bulego bat izango, orduan hainbeste uko egiteak ekartzen duena da, nolabaiteko susmoa, ez da? Zergatik ez da posible era honetako bulego bat hemen izatea helburua balin bada ez ustelkeriarik inon egotea. Kontrako erantzunean da ustelkeria badagoelako eta ustelkeriak ikutu egiten dituelako alderdi batzuk ikusten ari garen bezala eta helburua nik uste dut izan behar duela era honetako praktikak ez egoteak eta horretarako eta kontrol hori egiteko uste dugu garrantzitsua dela eta demokratikoki oso sanoa era honetako bulego bat martxan jarri. Tira izan ere, ustelkeria egon badago, ez? Eta orain gitxi lertu zen De Miguelen, lertu aspaldi, baina azken epaiak eta bar De Miguel auziaren inguruan, egia da agian gitxi hitz egiten dela horretaz ere, eta bada EAen eman den eskandalu eta handienetarikoa. Nik uste dut Maialenek planteatu duela eta galdera da zeri diote beldur. Zergatik ez dute onartu behar horren independiente izan behar den bulegoa. Agian hor dago gako nagusia. Batzutan entitate edo elkarte publikoek kontrolatzen dituztenak dira elkarte horren beste partaide zera bezalakoak. Esan nahi dut. Baina zeri diote beldur. Zergatik hain gardenak baldin badira zera horren aurrean, zergatik ez diote bide ematen. Eta benetan hemendik bizpahiru urte ikusten bazaio ez duela inolako egin beharrik, orduan ezerezean utz daiteke, ezta? Bai, nik hori aipatutako ez dakizen bat instituzio, aipatu dituzte, baina ez dira nahikoak. Behintzat, kasuak agertzen dira, beraz ez dira nahikoak. Goazen beste formula bat bilatzera. Independiente izan beharko da, behintzat, froga dezagun, zuk aipatutakoa. Kontxo, ez da ezer gertatzen, frogatuko dugu honekin, akabatzen diren olako kausak. Gainera, guztiontzat izango zen, batzuk ikusten dute beraien kontra joango balitz bezala olako, ez dakite, agentea edo dana alakoa. Izango da guztiok kontrolatuta egoteko, eta jarraipen bat egiteko, eta ziurtatzeko gardentasun bat dagoela. Eta gero, ulertzen ez duana da, zelako zergatik 2018 alde zeuden, gero ez, gero bai, olako kontrasetan sartzen direnean ez dakizu atzean zer egon naiteke. Egia da, ez da, Nafarroan ere azken urtean onartu da alako bat eratzea, eta tira izan daiteke, agian herrira begira, noski gauz on bat da, transparentziaren aldekoa, eta gauzak bide honetik egitekoa, baina era berean, badirudi ez dagoela modurik olakoak aurre ateratzeko, ze izan ere hori behin baino gehiagotan saiatu dira alakoak martxan jartzen, eta tira ez dakite Urkullu lehendakariak ere De Miguelen kasuan onartzen zuen, euren alderdian esaterako, ustelkeria bazela. Baina badirudi ez dutela gehiagorako bide eman nahi. Niri bestalde batetik grazia egin zait, edo egin dit zelan aipatu dituen instituzio guztiak publikoak izan direla. Ez du aipatu adibidez parapublikoak direnak gero eta gehiago, instituzio publikoak sortutako horren para enpresa, para zera horiek direnak, adibidez Metro Bilbao, adibidez, edo zuzenean enpresa pribatuak. Hor, gaur egun daukagu, hor adibide konkretu bat, Berter enpresa pribatua. Orain exigitzen zaizkio zera bere momentuan bete omen ez zituen gauzak. Baina, galdetu bestera hildako familiakoi hori aproposa denala ez, horren kontrola. Apur bat berandu ailegatu zaiela pertsona hildako bi hoiei, ez da? Zan nahi dut, horren kontrola ere egon behar dela. Eta nik uste dut, kaletarrok edo EAeko kaletarren artean zera susmoak baditugu, susmoak baino gehiago baditugu zer dagoen gauza hoien atzetik, ez da? Nik uste dut, gardentasuna demostratu behar dela ekintzetan.
Eta aipatutako adierazpenak, gero ekintzekin joan beharko dira, bestela ez dauka zentzurik, dinot, zuko aipatutakoa Urkulluk esan zuela, bai, barduan, goazen pausoak ematera hori berriro gertat ez dain, ez batzutan egiten dute kristonal adierazpenak feminismoari buruz, baina gero alardeekin ez dute ezer egiten, nahiz eta berdin instituzioetan gertatu. Osa dinot, kontraesanetan daude denbora osoan, eta nik uste dut hori da, bai, aurpegiratu aldela, esatea behitu. Baldin bazaudete honekin amaitzeko prest, guazen pausoak ematera. Eta pausoak, hori, bata ez badu funtzionatzen, batek ez badu funtzionatzen, frogatuko dugu estera batean. Gainera ipatu Zuberter enpresa bera, justu aste honetan 3 urte bete dira, amildu zenetik zabortegia eta bar, eta egia da badirudiela, izebergaren punta desmadratu egiten denean bakarrik konturatuko garela, zer dagoen atzean, ze hasieran bazirudien lan istripu bat gehiago, baina gero ikusi dugu zer den atzean zegoen guztia. Bai, ustelkeria, azken finean ezagoen kontrola, eta betikoa, ez dago erantzunkizunik, azkenean diru publikoekin ordainduko da enpresa pribatuekin dakoa, baina instituzioen kontrolik ez egolako, instituzioak ez dut esango pozik, baina, salbatu teberaien aurpegia, legeak esaten du, esen delitua dozen egon, baina etikoki, hori ezinezkoa da onartzea. Eta jarraituko dute orain, ordaintzen diru publikoarekin, nik lotxagarria iruditzen zait, eta gainera ikusita bildako, mai gainean dauzkagula, eta jendea, lehen bai aipatutakoa, ez bada komunikabideetan agertzen, ez da existitzen, eta batzuetan piko bat dago, urte urrena delako, baina berriro eskutatzen da, eta jendea horretaz ez du hitz egiten, eta bizitza jarraitzen du. Gainera urte urren honen karietara ez zaitatze gertzen zen Arantxa adierazpenak ematera, nik adierazpen bakar horiek ikusitut, eta gainera ziren berterri exigitzen, oraindik ez egatu gabezuela eremua eta bar. Eta posteriori ematen du, Eusko Jaurlaritzak aldendu nahi du enpresak egin duenetik edo egin zuenetik. Berak zeukan ardura nagusia gutxienez kontrolatzeko egiten zutena. Eta hala denola, azkenengo ardura beraiek zuten, esan nahi dut. Faz edo nefaz esaten den moduan, bere erantzunkizuna hor zegoen. Ez da agian izango epaileen aurrean pasatuko den arduraduna, baina ardura etikoa egon badago. Hemen zeutzi behar du solasaldia denbora dara eta eskerrik asko bioi, gurera gerturatzaren gaur. Eta jarraian utziko zaituztegu eguneko berriekin. Kaixo, Trosta Petri gara Donostitik, eta gure aurreneko diskoa atera berri dugu, Dezenberri izenekoa, eta berri abestiaren bideoklipa aurkeztu nahi dizuegu. Bi esker Hamaika Telebistari eta disfrutatu bizi musika saioaz, eta espero dugu bideoklipa gustatzea. Eurra!